zea zeinekin du hemen, zea zornotzeko suhiltzaien himnoa. Go! Suhiltzaileak gara gu, sua amataten dugu. Suhiltzaileak gara gu, sua amataten dugu. Batek eskiera hartuneta, bestia mangera hartuneta, sua mataten dugu, sua mataten dugu. Atzo jun jun, aurre jun jun, beti jun jun, nahi jun jun. Atzo jun jun, aurre jun jun, beti jun jun, nahi jun jun. Esaten didate mainontzi Aztaki zergatik Biotzan bila badauka mainontzi Zede montre ninen ni Eskolan deitzen didate mainontzi Euskaiz eskolan bakarri Eskolan kalean etxea mainontzi Zadokat beste iztenik Txapo, nik, txapo. Aze poza, aze alaitasuna, kolido pederau kantatzen sentitzen duda. Itzak etzaizkit ez tarritik irten. Eta ez dakizen karajo ari naizen esaten. Ondo, ondo, sendatzeko pilula hartu, pilula hartu, pilula hartu, fronte handia egiteko pilula hartu, eta txintxo portatu. Nekoa? Izango behar ezte trasten artiak guretzako himnon bat. Himnon bat? Himnon bat? Baka baka ezer egiteko batik ja. Ui, ezautzen duela, gure kultura. Aba, nubi dixi dikatak atxar gure dikatak merkitu. Aba, oso kultura bera, xa, pintxo, akasue ditar. Oso, dixi atxar hau da, bilbo guatzik ere asidea, oaxi mari jaia gatera dukikala. Ja, pakara batzukala, baina eta dumbo! Bilbo, neotzik izala, koliari atxaltzen. Baina eta dumbo! Aba, barakatu, barakatu ez, eta elefantitxoa. Irrintzi, egin daigun irrintzi, Gora eta gora Euskadi Irrintzi ikurin nanatzetik Atletik askatzeko borrokara gudari Hemendik aurrera, lehen dakariak, lasai egin godu lor Euskal Herria badu, bere ereserkia!